Gaurkoan elkartu gara pasadan asteburuan izan zelako basoen eguna, eta orduan horren baitan aldundiak urtero aritzak ematen dizkigu udalei bai eskolekin edo nahi dugun bezala aritzak landatzeko, eta oraingoan 150 ale landatu ditugu San Jose ikastetxea eta Kop ikastetxeen laguntzarekin, etorri dira 100 ikasle guztira, eta txandatan egin du alde batetik zuhaitzak landatu, aritzak landatu dituzte, eta gero baso jangarrira etorri gara. Ekimen bat da, duela urte bete hasi izana, eta landatu izan zen baso bat izango balitz bezala, baina dana espeziak jangarriak diren espeziekin. Orduan, pues bai romero bezalakoak, ereinotzak, gero arandanoak izango ditugu eta bestelakoak, eta orduan pues pizkanaka hasiz doa, eta mentzu izan dugu sagarrak taldeko arduradun bat, hau dana saltzen, eta gero baita ere pues ereinotzaren olioa egin dugu, horrekin pues haiek ere ale bat eraman dezaten etxera, eta pues txikitu dute ereinotzak, ikasi dute zelan olioak egin daitezken, eta hauek bai sukaldatzeko edo bai pues aurientzako erabili daitezkela adierazi diegu. Eta horrez gain amaitzeko erakutsi diegu bai bertan dagoen intsektuen hotela, azaltzeko ere haiei zelan garrantzia daukan intsektuak eukitzea, bai polinizazioa egiteko, bai bestelako eginkizunak eta ekosistemak orekan mantentzeko. Ondo, oso ondo. Irakatsi dugu. Jarri ura eta palu bat. Bikain pasatu dut, gainera nahiko ikasi dut, orduan divertigarria izan da. Niri pertsonalki gehien gustatu zaidana izan da gauza hauek plantatzea, ureztatzea, eta bai, nire uste zau nahiko importanta zen. Eta orain